Unai Fernandez de Betoño koalizioaren legebiltzarkidea da. Egunon, Unai. Egunon, bai. Ez dakit konfirmatzeko moduan ote garen, baiezkorrek azkenean irabazi duela, 46.80 inguruko portzentaiarekin. Ez dakit zuek baduzuen datu hori? Bai, ba, gaur goizean bukatu dute eskrutinioa, 100%-ean dago ja, eta baiezkoa bozkatu du, ba, bozkatzaileen 46.4 okerez banago. Beraz, emaitza zuentzako positiboa? Oso positiboa, ze, bueno, batetik ia 20 puntu atera dizkio baietzak ezeskoari, eta beraz oso argia izan da emaitza, bestetik parte hartzea handia izan da, bueno, ba, horre egin dute gauza hon bat, eta izan da, hauteskunde orokorrekin batera jarri izana erreferendum hau, eta beraz, bueno, ba, parte hartzea egonda 175-aren inguruan, eta bestetik esan behar da baitare, langa bat jarri zela, minimo bat jarri zela, ba, erreferendumaren emaitza ba, balekotzat jotzeko, eta langa hori, bueno, 600.000 botoen inguruan jarri zen, eta ia bikoiztu da aldekoen botoak, beraz, bueno, oso posik egoteko emaitzak dira. Berala, sartuko gara batez ere ondorenean, behin erreferendum hori eginda zer nolako jarraipen izan dezaken atzoko erreferendum horren emaitzak, baina lehenik eta behin kokatzaldera Unai, konteguz apur bat zer gertatu dan Berlinen urte hauetan alokairuaren preziori horren altua izateko, zeren garaibatean okeres bagaude, duela 20 urte inguru, etxe bizitza publikoa, ez dakit, esango dugu, akaso herritarren eskurago edo zegoela? Bai, duela zenbait hamarka da, ba, Berlinen alokairuko etxe gehienak, bueno, alokairu sozialekoak ziren, ba, bez publikoa zeukaten, eta nolabait, ba, jaso da, ba, bueno, Europasoan jaso den fenomeno bat, ez da, eta da etxe bizitza mordo bat, bueno, enpresa pribatuen eskuetara pasa direla, eta oraintxe bertan, ba, oso kopuru handiei buruz ari gara Berlingo kasuan, eta esan behar da, ba, bertan azken urtetan, azken 10 urtetan, 40%-a edo igozela alokairuaren prezioa, ba, etxe bizitza horiek enpresa pribatuen eskuetan zeudelako, beraz, horra zida, mugimendu sozial bat eskatuz hor zerbait egin behar zela, konturatu dira Alemaniako araudian badagola aukera, ba, desjabetzeko interes orokorraren izenean, eta beraz hasi ziren sinadurak biltzen, eta proposatu dutena izan da Berlinen 240.000 pisu desjabetzea enpresa handiei. Ze enpresa handiei, bueno, 3.000 etxe bizitza baino gehiago zeuskaten higiezin enpresei. Aipatu duzu araudia, zeren noski ari gara hitz egiten, etxe jabe handien eskura geratu zirela etxe horiek, eta azkenean erreferendum honekin nahi dutena da berriz ere, ba, gestio publikoera itzul daitezela, baina legalki horretarako aukera badute Alemanian, ez? Aukera badago, ze erreferendum honek pasatu Alemaniako senatuaren filtroa, eta bueno, horregon zen eztabaida gogor bat, ea posible zen, etzen posible, ea eskumena zeukan Berlinek, ez da, ze bueno, Berlinen administrazio egoera berezia da, da land baten modukoa, ez da, da estatu hiri bat, eta beraz, azkenean filtro hoiek guztiak pasa ditu, eta orain bai ikusteko dagoela da, ea emaitza honen aurrean, ba, zer egiten duen senatuak, ea lege bat egiten duen, arau bat egiten duen, ba, hau guzti hau aurrera eramateko, ez da? Horrok ere zumanago, duela pare bat urte ere Berlingo koalizio gobernuak edo saiatu zen, ez? Errentei nola baiteko prezio tope bat jartzen, inkluso baita ere errenteak 5 urtez izostera behartu ere bai, baina hor, auzitegi konstituzionala uste du sartu zela tartean, bertan bera utzi zuen lege hori edo araudi hori etzolako konpetentziarik, ez? Hala da, ba, horrere eskumenen, bueno, eztabaida egon zen, eta azkenean erabaki zuten Berlinek ezin zuela horrelako neurri fiskal edo mugatzaile bat hartu, eta beraz hori oraintxe bertan bertan bera dago, eta gero bazegoen beste eztabaida bat, eta zen ea zergatik tratatu zitezkeen enpresa pribatuak modu batean eta kooperatibak beste modu batean, ezta? Oraingo erreferendumean ere egonda eztabaida hori, Die Linke
alderdia izan da erreferenduma babestu duen alderdi bakarra, eta beste alderdi batzu jarri dituzten pegen artean hori izan da, horiek izan dira, ez, eskumenak, eta gero baitare zergatik tratatu behar dine enpresa pribatuak eta kooperatibak modu ezberdin batean. Aipatu dugu hasieran, ez, referenduma ez dela loteslea izango, hasiera batean, beraz, agintariak esango dugu esliak dekela behartuak egongo, emaitza errespetatzera, baina edonola ere, hortxe daude zuk emandako datuak, ez, batetikan baiezkoak erabazi duela noski, baina beste datu hori ere bai, ez, bazegola nola baiteko marra gorri bat, 600.000 boto hoiek edo beharrezkoak izango liratekela nora baitere aintzatetxe izateko, eta gainera bikoiztu egin dela datu hori, beraz, esan nahi dut ez tabeida beroa aurreikusten dela esanen inguruan. Oso beroa, eta nik uste hain argiak izan direla emaitzak, ba, bueno, ezin izango diotela izkin egin edo zorbalda eman, ez da? Orduan, oraintxe bertan, pilota dago senatuaren teilatuan, eta uste dut, ba, zerbait egin beharko lukela desjabetze hauek aurrera eramateko modu batean ala bestean. Hor, beste eztabaida bat oso beroa izango da justiprezioaren inguruan, ezta? Zenbatean ordainduko diren desjabetze hoiek, hor egin dira kalkulo batzuk, antolatzaileek behar bada egin dituzte kalkulo batzuk, ba, pixkate basuak, ezta? Beraiek esaten zuten desjabetzeak egin daitezkela merkatu preziotik behera, eta beste alderdi batzuk, eta beste aditu batzuk esan dute hori ezin dala egin, eta beraz hor ere eztabaida handi bat egongo da, baina nik uste ezin zaiola zorbalda eman hain emaitza argi batzuei. Eta pentsatzen dut Berlinen egondako edo sortuko den zurrunbilo guztia noski ingurukoak ere zipriztunduko gaituztela gurera etorrita, hain justu zuek ere kezka adierazi duzue etxebizitzaren problematikagatik, eta proposamena egin duzue, kasu honetan babes ofizialeko etxeak erostea proposatu duzue Jaurlaritzak alokairu sozialera bideratzeko, ez dakit, galdera horrelako zerbait, eta batez ere referendum bat, ez dakit referendum bitartez egin beharko litzateken, baina posible litzateke hori guztia gurera ekartzea? Ba, dudari gabe, bai, ekar daiteke. Hemen ere desjabetzeak planteatu litezke. Hemen ere, ba, Espainiar Estatuko Konstituzioan, esaten du etxe bizitza dala eskubide bat, eta beraz interes orokortzat jo daiteke, eta, bueno, ba, desjabetzeak interes orokortzat jotzen diren edozein elementuren gainean gauzatu daitezke. Dena den, guke oraingoan Eusko Legebiltzarrean planteatu duguna ez doa bide horretatik, beste bide batetik jotzea erabaki dugu, eta da, zuk esan bezala, da, erostearen bidea, edo lehentasunez erostearen bidea uste dugu tanteatu beharko litzatekela, zeren oaintxe bertan, babes publikoko etxe bizitza bat saltzen den bakoitzean, Jaurlaritzari esan behar zaio, ezta? Jendeak badaki hor, Jaurlaritzak badaukala lehentasunez erosteko eskubide bat, tanteo irretrakto edo esaten dena. Gertatzen dena da, Jaurlaritzak ez duela inoiz aplikatzen. Azken 6 urtetan, Jaurlaritzak berak esan digu, bakarrik aplikatu duela eskubide hori 28 aldiz. Eta aplikatu du noiz, ba, oso iruzur kasu argiak egon direnean. Beraz, guk uste dugu eskubide hori aplikatu beharko litzatekeela askoz gehiagotan, eta bereziki udalerrietan zeintzuetan tensio handia dagoen eskaria eta eskaintzaren artean. Beraz, gure ustez desjabetzearen bide drastikoagoa aplikatu baino tanteatu beharko genuke lehenago lehentasunez erosteko bide hau, eta arrazoietako bat da ekonomikoa. Desjabetze baten bidez ez dakizu oso ondo justiprezioa zein izango den, ze preziotan desjabetuko den, eta lehentasunez erosteko eskubidean aldiz oso argi dago, eta bereziki babes publikoko etxe bizitzetan, ba, prezio horiek daude ja tasatuta, araututa daude, eta beraz uste dugu, bueno, oso egingarria litzatekela ekimen politikoa benetan egongo balitz. Baina, pentsatzen dut horretarako ere dirua beharko litzatekela, ez? Jakina dirua beharko litzatekela. Guke egin dugu kalkulu bat, eta ikusi dugu urtean gutxi gora bera 600 bat etxe bizitza saltzen direla, babes publikokoak, eta hori eurotara ekartzen, hoiek erosteko beharko lirateke 80 eta 90 milioi euro bitartean. Baina, beste alde, kontuan hartu behar da, ba, Jaurlaritza ari dala zenbait prestazio osagarri ematen. Zergatik, ba, ez daukalako alokairu sozialeko parke publiko nahiko bat. Eta 2020an, prestazioetan ordaindu zituen 82 milioi euro.
82 milioi euro horiek doaz fondo perdido edo itzuli behar ez diren laguntzetan, eta zertarako dira laguntza horiek, bueno, ba, etxe bizitza eskuratu ezin dezaketen pertsonei, pertsonek ordaindu dezaten, ordaindu alizan dezaten alokairu librean etxe bizitza bat. Beraz, diru hori guztia doa nolabait inflatzera edo pustera baita ere merkatu libreen alokairuko etxe bizitzen prezioak. Eta gure ustez, bueno, prestazioen bidea ondo dago epe laburrera arazoa konpontzeko, baino gaizki dago pentsatzen baldin badugu hori iraun, horrek iraun behar duela modu permanente batean, ezta? Prestazioen bide hori. Beraz, bai, 80-90 milioi euro beharko lirateke urtean, baina kortuan hartu behar da epe batean prestazio horiek gero eta gutxiago izango liratekela, eta baita ere kontuan hartu beharko litzateke ba alokairu sozialean eskaintzen diren etxe guztietatik ba bueno alokairu bat jasoko litzatekela, eta beraz bueno horrekin zerbait konpensatuko litzatekela inbertsio hori. Uste dugu erabat egingarria dela baita ekonomikoki ere. Okerrezuanago proposamen horren baitan ere bigarren hanka batero ireki duzue kasu honetan inbertsio funtsen jarduera mugatzearena, ez? Bai, hori da, ez gara mugatu bakarrik babes publikoko etxe bizitzei buruz hitz egiten edo arautzen edo lehentasunez erosteko aukera hori babes publikoko etxeen kasuan planteatzen. Kasu horretan bai derrigortu nahi diogu Jaurlaritzari, ba tensio handia dagoen udalerrietan erostera, eta gero putre funtsen mugimenduen aurrean ez dugu derrigortzen, baina bai aukera zabaldu egin dugu, ba ikusiz fenomeno berri bat dela, eta esan dugu ba bost etxe bizitza baino gehiago salerosketak daudenean horrere tanteo eta retrakto edo lehentasunez erosteko eskubidea izango duela Jaurlaritza. Uste dugu, bueno, ba igual Euskal Herrian ez dagoela beste leku batzuetan bezain zabalduta putre funtsen fenomenoa, baina uste dugu gehiagora joan daitekela, eta bueno, ba azken 4-5 urteetan ikusi dugu ja mugimendu batzuk kezkagarriak Euskal Autonomia Erkidegoan. Bueno, ba, horren guztiari begira egongo gara ziur datozen hilabeteetan, noski, ba, Berlinen sortu den erreferendumaren ondorio sortuko den egoera horri, eta etxe bizitzaren egoerak noski Euskal Herrian, ba, zer nolako garapen duen. Unai Fernandez de Betoño, eskerrik asko gaur gurekin egoteagatik. Ba, eskerrik asko zuei.